Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Inautxi. Bai? Fermentar? Ez? Artzitu. Bai, artzitu. Manzana temprana? Goizak. Eta manzana tardia? Manzana? Sagasti. Sagardui. Bai, eta... Bai, txortena. Bai, txurtena. Ametsa zer da? Amets. Bai. Eta beste gauza bat da, ametsa. Ametsa, zugaitz bat da. Nork dakizin den? Nik ez dakizin den. Begiratuko du bestegian? Amets. Rojo roble, negral, rebollo. Nik melojo eta marojo ezagizerren. Nun ametsak dauden. Baina antzekoa. Ez da lortzen ostoa dibidez. Baina arkeologikoa dira aritza dibidez. Tiri. Bai? Hauek, atzizki hauek erronkari erabiltzen zituzten. Eta hortik datozkigu hainbat abizen. Bai? Toki toponimikoak adierazten dute. Hori da. Zer? Venga, zuek esan, 19 bat edo bakarrik daude, gutxi dira. Aber denak ateratzen zaizkigu. Sagarrondo. Zer gehiago? Sagardo. Sagardotegi. Sagasti. Nola? Sagastun? Sagastume, abizena da. Sagastume? Sagastume. Ez dakit. Sagardozale. Sagardozale. Eta sagasti beltza. Sagasti beltza. Bai, sagastia, baina beltza, bai. Sagasti zabal. Iago? Sagardogile oso ongi. Sagardo egiten duena. Iago? Sagarraldi. Denbora, hori da, sagarraren denbora. Sagardi. Iago? Sagardotegi jarri dugu, bai? Bai. Sagartegi? Ze izango da sagartegi? Gordetzen den lekuan. Hori da, sagarrak gordetzen diren lekuan. Aizu eta markategi. Markategi? Bai. Ez dut ideari. Bueno, bai, sagasti. Etxean. Sagasti beltza. Hau izena. Bai. Beno, hortxe, badaukazuek gehiago, Begira, bigarren orrialde daukazue. Hankaz gora jartzen baduzue, buelta ematen hortxe hitz batzuk. Baina ez du nahi. Sagardogintza. Sagarketa. Sagardogintza. Hau da produkzioa, ez da? Produkzioa.
Itxoin pixka bat. Bai. Sagardoketa esan duzuen. Bai. Zagarketa. Sagarketa. Sagarko. Itxoin pixka bat. Sagarketa, zer da? Sagardoa egiteko akzioa. Bai? Adibidez, hezkuntza eta heziketa. Kuntza eta agintza hauek esanahia asko handiago hartzen dute. Bai? Eta heziketa da momentua edo ekintza hori txikiagoa. Adibidez, hezkuntza departamentua, bai? Eta guk hezkuntza orokorra, hezkuntza ona daukagu. Baina nik umei heziketa ona ematen diet. Oda, badirudi toki hori txikiagoa dela. Bai? Eta hemen berdin sagarketa, sagarra lantzeko unea da edo momentu hori. Eta sagardogintzan, sagardotegi guztiak ari dira produkzio horretan, sagardogintzan. Zer gehiago esan duzu? Zagarko. Sagarko, zer da sagarko? Ez, horitzen. Ez. Sagarko, zesaten duen. Internet azkar baldin badira. Manzana silvestre. Karo txikia. Bai. Hori da egiteko la... Erabiltzen ditugu sagarkoak eta Horiek dira, letzen ditzen sagarminak. Sagarminak. Ba, ez dakit. Sagarminak. Ez dakit sagar berdinak edo berberak izango diren. Guk esaten ditugu sagarminak, sagar txikiak silvestreak eta horiekin egiten ditugu patxaka. Orduan, zagarminak. Sagarminak esaten dute eta sagar txiki hori berbera da. Ez da ginik. Badago beste sagar, baina txiki-txikiago. Manzanika... De pastor. De pastor esaten dira. Hau beste gauza bat da? Bai, berdina da. Hori da espino. Hori da elorri. Elorri. Elorritik datorren frutua. Beste... Bai, gorria txikia. Bai. Sagarmina, sagarkoa, gehiago, itzkiago. Sagarmuin. Sagarmuina. A ber, begiratuko dugu ze esan nahi duen. Jugo, zumo de la manzana asada. Hori izango da. Sagarmuina. Sagarno. Zer da sagarno? Iparraldean arno. Arno. Un sagardo, bai. Bai, guk egiten dugu sagardoa, hemen, sagardoa, eta parralean sagarnoa, arnoa. Gehiago, izkiago? Sagartze. Pues nik uste dut hori dela sagar mota bat. Ez dakinik. Begiratuko dugu histerian, sagartzea. Opa, azkar? Venga. Manzano. Iparraldean, sagartzea, manzano. Guk sagarnoa esaten du. Gehiago? Gehiagorik ez dago? Sagartegi. Sagarlur. Zer da? Lurra? Hori da, sagarrondo batek lurra. Bai, sagarrak erortzen direnean, lur horretan erortzen dira, bai? Sagarlurra. Gehiago? Beno, ba, aurrera. Horrein, nola egiten da sagardoa? Sagar biltzetik hasiko gara prozesua saltzen. Hortik hasi eta sagardo denboraldia hasi artera gertatzen dena irakurriko dugu. Urratsez urrats. Behin irakurreta eta zalantzak argituta, taldeak desegin, bueno, hori da egiten duguna. Hiru, ez. Hiru testu daude.
Nola egiten dugu? Bai. Lau eta bi... Bai. Venga, launaka orduan. Bi lau... Etorri zaitez, Sonia. Jarri zaitez hauekin. Bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau eta bost. Bai, horrela. Bost. Zuek, dolainak eta upelak. Hemen. Eta zuek, upelak itxi eta gero zer. Bai, momentu horretan egin behar. Eta ez dira zuilik eta berrari. Bestela kolpelekin akara. Ja, jartzen dira. Loren bila egan behar duzu. Bai? Hori da momentu. Poliki izan da. En abundancia. Zerruz? Gero eta gehiago. Begiratu duzu? Bai. Ez da poliki, baina altua bostean. Baina espaldien bezero, erruz, eta ez dira zuilik eta berrari. Utsi mesedez. Trabalenguas besan. Txatxerrian ektura ditu zagarmatak aukeratzen. Txatxerrian atzaren dituzten zagardei gorortzen. Itxurako Ostiakoa edan neurri. Esan nahi du beste alkohol bezalakoa. Bai. A ver, Bai, hori izango da. hombre, Alkohola delako. Oi, ni pentsatu nuen agian, pues txotx egiten duzunean, pues oso tekniko da hori. neurriz. Naiz eta txotekoa edo botila edan neurriz. Beste alkohol bezalakoa. Bai, bai. Botilakoa baina. Bueno, a ver, no entiendo ni ustedes. Nola ez duzu neurtzen? Ez diazu Es que ez du kasuri. Azaldu. Ohitura hartu zuen Sagarretik orain enteratu. Eta jan ere. Jan eta orain. Bere mota dauka. Ez bere mota, ohitura. Hemengo ohitura, zagarrondo.
Kontatzeko prest? Osea, iraten dugunean sagarra eta beste lekutan hori. Eta horregatik, pues esaten dugu, Euskal Herriaz hitz egiten ari gara hemengo ohituraz. Eta gero, azkenean, dastatu beti kupelak ez dira berdinak. Bai? Ateratzen dira ezberdinak. Orduan aukeratzen dute kupela botila betetzeko. Jaten ziren tabernariak da, sagardo bila. Jakiteko nola zegoen sagardoa. Sagartu behar zuten. Aukeratu behar dutu hori, kupela, zeren kupeletik beteko dute dituzte. Eta hori jana eta jana eskatzen zuen, duan hasi ziren jaten. Eta hortik dator. Baina, Frogatzeko sagardoa eskatzen duen janaria, zerbait jan. Eta hortik, ziren txuletekin, eta Eta badago osoa atziak izan. Zagardoa. Eta hori, area joten ziren hartzeko. Hori eskatzen zuen janaria. Eta hasi ziren txuletoiekin eta arrako gauzekin jaten. Eta hortik dator ohitura. Gero zabaldu da, jende asko egiten da, lehenengoa oinez izan ziren, eta orain ja eserita edo oinez ninduzun bezala. Ez hori da, zan eruena. hots, garestizan horren. Izango da, arba bezala. Zaten dute. Zaporea eta... Zaporea. Eta bako zerbait. Kontatzeko prest? Zagarrotegian daude, ez dakizen bat denbora, bai, belan edateko. Berotu arte. Bai, baina garaian, Sagardoa berotu arte. bere garaian jende gehiago. Eta botilan edan dezakezu. Ja, ekaina edo iristen denean ja kupela berostzen. Galtzen du... Baina dute temperatura. Naiz eta hori hoge da... galtzen da, Hoge da... galtzen da indarra edo... Bai. Txaporea aldatzen da. Finko ez, baina... Baina motaren arabera. Abenduan, leku batzutan... Helduko zoria. Motaren arabera. Erortzeko zorian da momentu berena. Mugitzeko. Hori zen, erortzeko zorian da momentu berena. Ja, baina atzerdian baitago zagar heldugabe batera. Osea, heldua Eta beste batzuk heldugabe. Okeratu behar dute kupeletik zein den. erdi zagar garratxa izango da beste gaztia eta beste geza. Osea, azkenean zagar guztiak Azkenean izulatzen du zagar guztiak erabili. Ez que, segurazki, hartzen dituzte zagar guztiak. Baina motxa zerbait kentzen da, baina kentzen da zerbait, kentzen da agertzen. Zer egin behar da? Leheneko fermentazioa zer? Mustioa. Ezta? Bi irakinaldi izaten dira. Bata motza eta beste luzea. Baina bai, nola desberdin? Irakinaldi horietan mustio zekina eskatzen du. Bai. Baina nola Bai, leheneko fermentazioa bukatu eta zer egiten da? Kentzen da zekina?
beste upelera pasatu. Baina zikina kendu eta pasa edo dena? Hemen jatzen du, horietan, orduan biak egin behar dituzte. Bai, baina nik esan nahi pasa behar da, hola da, barrika batetik bestera, bigarrena egitera, edo ez? Eta zere, beraz, nola dakizu bigarren fermentazioa noiz den edo? Ez da kentzen zikina, ez da botatzen beste kupelara, beraz nola egitu, nik ez dut ulertzen. Antzeko gai usatzen dute, zagardoa bera baino gai arinagoek alegia. Guztiak ondo irakingo bai goiko zikina, bai behekoa bakean utzi behar dira. Geldi upela mugitu gabe. Hori da, bigarrena edo lehengoa? Gero gezatzen du. Bigarren irakinaldia bukatzen den unean, egun pare bateko kontua da. Bigarren irakinaldia... Bai, irakurtzen ari naiz. Orduan, upela batetik bestera. Upela itxi egin behar da, zer dago, irekita dago. Bai. Aumentar. Zabaldu. Oso hori. Baina lehen, ez da esaten jendea eramaten, jaten ziren zabalea eramaten zuen haiekin janaria. Zu jaten zara, ara jaten ziren. Jendea joaten direna? Bai. Eramaten zuen? Eramaten zuen, bai, araria, txuletarekin. Etxetik, nola txuleta? Ara joaten ziren bezeroak. Sagardotegian, askotan eramaten zuten egin sagardoa, pues, ateratzen zuten, jateko zerbait. Bai. Baina ez du pintzela. Ez du pintzen, haietak. Nati, elkarrekin. A ver. Mati, Jose eta Carlos, elkarrekin. Sonia, Xavier eta Juana, elkarrekin. A ver, beste bai, Nino, Oristin, ordenean, zu kontatuko diozu Xabierri eta zu. Venga, vale. Espada. Zaten du, zagar erketa edo, bere pela duela, ez eta epe momentu horretan hartu behar zagarra. Orduan, momentua da, zagarra altua dagoenean eta erori zorian dagoenean. Eta momentu horretan hartu behar da, ze heldu hartzen bada, azukre gehiago, berdea. Bai. Orduan, hemen badago tipo bat, liburu bat idatzi duena, eta da Jose Uria Irastortza, eta liburua deitzen da zagarroa, eta hau esaten du 9 zagar mota dagoela. Heldua azukre Vale. Eta garrazi. Baina naztuta ez. Bueno, gero hemen agertzen den azkenean. Eta gero tipo bat Jose Uria Irastortzak idatzi du liburu bat zagarrari buruz. 9 zagar mota. 9? Bai. Azaltzen. Hori da, egokienak zagarra egiteko, ez? Bai, gero zagardoa egiteko, nola ematen da. Eta gero esaten du,
Euskal Herria zimentzatzen erabiltzen dute izkeraz. Zagardoa izkeraz. Ez beste dutan esaten dute zidra txampan zidarko gaitera bidez, baten dute beti zidra gozoa eta beti zagardo bera egiten dute, azukreko. Zagardo bide batzuk, bide zagardo. Eta segun eta hor beriztean ditu bederatzi zagarmota. Bai, zaporeari begiratu. Zaporeari... Bai, eta gara, esaten du, gozoak, gaziak, gezak, garratzak, gazigezak, hori nahazten du, hori da. Eta lehen esan dudana, zagardoa izan behar da horrekatua. Ez oso gazi, ez oso geza, ez oso garratza, hola. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Abrí esta tienda en 1927. Aquí vendemos comodidad, historiak, loreak, gazta, futuro, cosas. Tenemos de todo. Tú, ven cuando quieras. Estamos aquí al lado. Denda txikia, persona hundiak. Pequeño comercio, grandes personas. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Abenduaren 28an DJ Jotatxo eta DJ Nash. Abenduaren 31an DJ Enkara. Urtarrilaren 8an Oian Bega. Hurbildu zaite. Laktu jogurta, astindu eta edan. Orain ere, laktu jogurta gaingabetua, 100%! Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun, pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Eguberri hauetan zato itaroara. Moda, kirolak, osagarriak, oinetakoak janari denda zerbitzuak. Bertako animazioaz disfruta ezazu. Erosotasunean ibili itaroan.